Nik horri buruz esango nuke sekula baino indartsu dagoela, eta batzuk kooperatiba bat erori dela, kopetzatzen du, kooperatibismo erori dela, eta azten bagea zenbat enpresa kapitalista erori dien, pilo badie, milakak, baina horretik ez da jartzen dudan kapitalismoa ona da, no estan. Nik esango nuke indartsua, beti sekula baino indartsu dagoela, eta gehiago esango nuke, gaur guk erabiltzen ditugun printzipio eta balore asko, enpresa kapitalista aurreratuenak, aurreratu esaten dut, haundinetakoak, erabiltzen dituen euren diskursotan, gero, barruan egiten duen beste gauza bada, baina euren diskursotan, parte hartzea, interkooperazioa, horredanak, eguneko diskursotan dare, norbeak, juntuatzen bagea, zer esaten duen, General Electricoko presidenteek o Sonicko presidenteek eta zer esaten duen beste enpresa handi, hau da, oinarrizko tema bat eurentzako. Momentu honetan ezin da pentsau, edozein enpresa, funtzionalekinik parte hartze, personen parte hartze bat, parte bare, eta ezin du funtzionau interkooperazio handi bat bare, beste enpresa batzukin, barruko negozioekin, eta hori da gaurko diskurta. Hortaz, bani izango nuke gure balore eta printzipio sekula baino indar gehiago daukela.